besiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Lehenik eta behin ongi etorri, ta egun on deizuela, nabarmentzen da gure herrian, egun berezia dela. Jende ugariz ta firma pilaz, naiz bete degun papela, urratsez urrats joan gaitezen, orain artean bezela. Nabari baita gure bailarak, erabaki nahi duela. Nabari baita gure bailarak, erabaki nahi duela. Auzorik auzo, herririk herri, eskuz esku elkarrekin. Zenbat sorleku, zenbat hizkuntza, zenbat kolore ezberdin, hemen norbere konpromisota, hemen norbere alegin, baina herritarron erabakia helmugara heldu dedin. Ibilbidea luzea data, hasi baino ez da egin. Ibilbidea luzea data, hasi baino ez da egin. Egunon eta ongi etorri guztioi. Egun pozgarria da gaurkoa, Urola eskualdean. Azkoitian bildu gara, baina Oriotik, Zarauztik, Getariatik, Zumaiatik, Zestoatik, Aizarnazabaletik, Errezildik eta prozesu hau amaitu duten arren, Azpeitirik ere etorri dira batzuk. Kostaldetik barrualdera olatua ekarri dugu. Erabakitzeko eskubidearen olatu da. Eta olatu horrek guzti ditu Urola ibaiaren ertzak Azkoitiraino. Zarautzen ekin genion ibilbideari. Eta ordutik, egunez egun, herriz herri, erabakien aldeko olatua handitzen joan da. Lortu dugu helburua. 8.687 sinadura bildu ditugu eskualde guztian. 8.687. 5.007 inguru beharren dituen, eta beraz, errez gainditu dugu legez jarritako langa. Etorkizunari buruz iritzia eman nahi dutela ozen esan dute herritarrek. Zarautzen 3.153-ek, Orion 625-ek, Getarian 629-ak, Zumaian 1.240-ak, Aizarnazabalen 120, Zestoan 606, Errezilen 179, eta hemen Azkoitian 1.955. Beraz gaur ospatzeko eguna da. Ospatzeko eguna eta jakina eskerrak emateko ere bai. Eskerrik asko eskualdeko herri guztietan guregana hurbildu eta sinadura eman dituzuen guztioi. Zoi esker, maiatzaren 7 erabakiaren eguna izango da. Etorkizunari buruz gure iritzia emateko eguna.
erabakitzeko eskubidea gauzatu ahal izango dugun eguna. Orain beraz, herri galdeketari begira jarri gara, eta erronka bakarra dugu. Hautestontziak goraino beten egitugu. Sinadura bakoitza biderkatu dadila, eta hemen ditzala fruituak, eman ditzala botoak. Milaka eta milaka boto. Sinadurak alako bi edo alako hiru, mugari gabe. Gogoratu, galdera haus izango da. Nahi alduzu izan Euskal Estatu buru jabe bateko herritar? Eskualdean bizi bazara, eta 16 urtetik gora baldin badituzu, deio zena egiten dizugu. Zatoz boto ematera. Denon ametsez eta denon indarrez, mugak hautsiko ditugu, atzera bueltarik gabe. Izan zeu ere olatu, Urola kostan ere erabaki dezagun. Aurrera! Beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez oratuta, jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Rosa! Hola! Arane! Carlo! Mani! Ardezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkin arrantzale, langabetu ikasen. Nekazari langile, musikari idazle, erretiratu Eskerrik asko gaurko ekitaldira etortzeagatik. Gaur hemen elkartu geha Urola Baiarako hainbat herritako kidik, da baina askotxearrake, da herritar danoi eskerrak ematien nahi genuke gure esku dagoen partetik. Askotxin behar genitun sinaurak errez bildu genitun eta dezentez gexore bai. Guztira, denea, 1950 sinaura lortu diteu, da hori zuei esker izin da, herritarroi esker, da bihotzez eskerrik asko gure partez. Eta aurrerantzinez segi holaxe. Oin, gure helburua da, maiatza 7 galdeketa egonin hautezontzisek lepoaino betetzea edo goraino betetzea. Da hortako, zuen beharra aukeu, da zuen parte hartzie beharrezkoa izangoa. Gaurko ekitalditik hasitxe galdeketa egune arte, hainbat ekitaldi desberdin antolako txeu, eta nahiko genuke herritarrok ekitaldi hoxetan parte hartzea eta ondo pasatzea. Batipat, eskatu nahi duzeu, maiatza 7 nengoan herri galdeketan parte hartzea eta herrixen zier egongoen hautezontziten zuen bozka ematea hurbiltzea. Danok, ondo dakiu mohon, eragaitzeko eskubidie, danon parte hartzekin soilik gauzau laikeulako. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta,
nahi dugu zori, gure esku beste inor